Euskararen historiaren inguruan jardungo naiz pare bat minutuz. Gaur egun, oraindik ere, euskararen jatorriak eta airetasun posibleek jakimin handia sortzen dute, bai euskaldunengan eta baita beste herrialdetako jendeengan ere. 19. mendean, hizkuntzalaritza historikoak lehen pausoak eman zituenean, hipotesi ezberdinak egin ziren, euskara eta Euskal Herria beste hizkuntza familia bati edo beste herrialde bati lotzeko. Hizkuntzalariak, antropologoak eta genetistak euskara eta Euskal Herria Akitania Pirineoetan nola kokatu ziren azaltzen saiatu ziren. Eta hartan dabiltza oraindik ere. Zeren dakizuen bezala euskara, mendebaldeko Pirineoen bi aldeetan bizi izan diren herri edo herrien hizkuntza izan da, aurrehistoriatik gaur egun arte. Gaur egun ditugun xehetasunen arabera, ez da ustezko etorkinek ekarri zuten hizkuntza bat, baizik eta bere lurraldean aspaldi finkaturiko hizkuntza. Naiz eta lurraldea pixkanaka txikitzen joan den. Datu genetikoek frogatzen dute euskara bazela indoeuroparrak iritsi baino lehen, baina ez dakiguna zera da, nolakoa zen garai hartako euskara. Bestalde, datuek ere erakusten dute azken glaziazio garaian Europar herriek Euskal Herria babeslekutzat zutela. Glaziazio amaieran, gero, hori bai, herri horiek bueltatu egin ziren beraien lurraldeetara eta euskaldunen ondare genetiko, linguistiko eta kulturalak eraman zituzten. Datu linguistikoek zera diote. Euskara badituela parekotasun gramatikalak eta lexikalak Europako edo beste kontinentetako indoeuroparrak ez diren hizkuntzekin. Baina halere, zaila da zehatz-mehatz jakitea harreman horiek noiz, nola eta non sortu ziren. Eta hain tira ikus dezagun euskararen historia oso labur. Historia aurrea bukatzera zioanean, euskaldunek beren auzokoekin harremanetan sartu ziren. Hots, iberiarrekin eta indoeuropar jende multzo ezberdinekin. Hauen artean, zeltak eta erromatarrak dauden adibidez. Horregatik, euskararen hiztegian latinaren lehen eraginak sumatu ziren. Beranduago, kristautzearekin batera, erlijiozko hiztegi zabal bat latinetik euskarara pasatu zen gainera. Erdi Aroan, euskarak atzerakada bat jasan zuen hainbat arrazoigatik. Adibidez, erromatarren administraziopean Akitanian deseuskalduntzak jarraitu egin zuen nabarmen eta hori gutxi balitz, hizkuntza erromanikoak gero eta barnerago sartu ziren Pirinio hegoaldean. Harik eta 16. mende hasieran Gaztelako erregek Nafarroa bereganatu zuten arte. Toki eta ekintza guztietan administrazio hizkuntza latina zen, eta Erdi Aro amaieratik aurrera gaztelera eta gaskoia. Baina dena ezen txarra izan euskararentzat. Aro modernoan, hainbat gertakari garrantzitsuk euskararen onespen publikoa bultzatu zuten. Lehen aldiz, lortu zuten euskal literatura inprimitzea, zehazki 1555 urtean Ipar Euskal Herrian eta 17. mendean Hego Euskal Herrian. Erreforma protestanteak eta kontraerreformak ere aukera historikoa eskaini zuten, zeren 1571 urtean testamendu berria euskaraz argitaratu zuen Joanes Leizarragak Joana Labrik
erreginak aginduta. 1653ean, Pedro Agerrek, guk Axular ez izenez ezagutzen dugunak, Gero liburua idatzi zuen. Euskara idatzia garatu zuten lehen euskaltzale taldeak ere agertzen joan ziren. Leizarragaren ingurukoak zirenak, Sarako eskola eta Larramendiren taldea, kasu, Hego Euskal Herrian. Gainera, Arnaut Oienart Zuberotarrak eta Joanes Etxebarri Saratarrak lehen argitaratze laikoak idatzi zituzten. Beranduago, Aro Garaikidean, euskal gizarteak aldaketa handiak jasan zituen. Euskararen egoera soziolinguistikoa erabat aldatu zen. Zergatikoak, frantses iraultza, Napoleonen inbasioa, karlistadak, industriaroaren sortzea, migrazioa, herrien ustea eta hirien garapena, eta eskolaratze eta soldadutza nahitaezkoak zirelarik. 1870etik aurrera, euskal kulturaren aldeko mugimenduak, hau da, euskal berpizkundeak, ezin izan zuen euskararen beherakada geldiarazi. Eta batez ere, Hego Euskal Herrian beherakadau biziki larria izan zen. 1940 urtetik ona gauza asko gertatu dira, eta euskarak fase ezberdin asko jasan ditu. Hasieran, Hego Euskal Herriak gerra zibilaren ondoko jazarpena jasan behar izan zuen, eta gero, zoritxarrez, Ipar Euskal Herria ia guztiz deseuskaldundu zen. Hala ere, Pirinioetako bi aldeetan, euskararen erabilpena sustatzeko eta garatzeko ekintza asko egin ziren. Besteak beste, lehen ikastolen eta helduen alfabetatze kurtsoen sortzea, liburuen argitalpenak, euskara batuaren sortzea edo euskal musika berriaren lehen urratsa. Francoren heriotzaren ostean, euskara hizkuntza ofiziala bihurtu zen, Euskadiko autonomia erkidegoan eta Nafarroako zati edo parte batzuetan. Ipar Euskal Herrian, euskarak oraindik ez du legezko estatuturik, baina pixkanaka gure egunerokotasunean sartu nahi da. Batez ere, gure nazioaren ondare baliotsuenetakoa delako, baliotsuena ez esateagatik. Eskerrik asko.